ez da argitu, ez ibezala beste guztiak ere hemen bagenitu. 6 urte luze zire kondena, oso osorik kumplitu, iezaute preso eduki, iegin haute baitu, eta amorruz kantatu nahi diat, naiz eta poza sentitu, lara, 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 naiz eta poza sentitu. Bai, azkeneko 2 urte hauetan era bateo beste aurrontzaten da noi, bai niri laguntzen, o bisita eta area eta honea biltzen, o nire senideei sin más, lekartasun hori iragusten. Eta, bueno, eskerra ematetik aparte, gogor hau, ondik barruen segitze dela 100 presok. Azken aldi honetan egoeria gogortzen nahi dela, ez dela topiko bat, bueno, en fin, esan berreo kontua, ez eta realidade gordin badala, bai paro doktrinekin, gasotasun sendaezen azken presuekin, izugarrizko injustizik betetzen nahi dela, izugarrizko politika kriminala aurra ematen nahi dela, eta orduan, danoi, gonbidapen baluzau, parte hartzeko bai antolatzeko mobilizazio eta gainontzeko ekimenetan. Eta bukatzeko, esan aurrezku eta lorezkintza hau eta egia esan da ni baino gehiago zuen ez dituzuela, azkeneko aste hauetan eman dezuen mailatiken, orokorrin azpeitiko ezkerra hartzarego militantiek eta kideu orokorrin, arrokeirik gabe, baino arrotasunekin eragutsi ez zuten tinkotasuna eta, borruka ego kemenak. Eta, ez da, ezkerri asko.